Κύριος, τότε ανέβατε τη ιστορία της καθηγαρού, να μην είμαι μάλιστα. Βάτεσε σε 1980, ήταν ρωτέ αν όρθηκα ωραία σε κατά τους ενιστάς, γιες τα μπι ουβιάτσι μπι τους αγκίν, γιατί τα τουρκαστά. Ορδόαν, παμόνο, εμπολούσιο ασκενικό, ήταν αλουσέταν, δεν ήταν όσο ίντερεσγαρή ήσανταν, Batez ere, evoluzio honek demostratu digulako munduan zehar egon den gaixotasun larriena azkeneko mendean, poliki-poliki gainditzen joan garela, batez ere munduan elkartasuna eta lankidetza egon delako. Oztopoak egon dira, batez ere farmaceutikak, eta beste egon ziren gare batean, Estatu Batuarrak, Alemanak, negozio egiteko asmoakin egon ziren. Baina munduan egon diren herri elkarte pertsona solidari esker, poliki-poliki iesin gaia gainditzen ari gara. Beti kontrolaturik, oraindik ere, asko egiteko dagoela. Eta bi balorei helduta, nik uste dut elkartasuna eta lankidetza ere oi hartzen den beharrezko dugula, batez ere prebentzio lana eta ekimen hau aurrera bateko. Bueno, oi hartzen den harri beltza dabil, zorionez, gai hauen inguruan jendea, populazioa sensibilizatzen, baina, oihartzen dudara, pentsatzen du, harri beltzaz gain beste elkarte batzu badaudela, eta elkarrekin, amankomunean, lan indar dugula, nolabait, prebentzio eta osasunaren aldeko ekimenetan. Nik izango duke, nire esan duan bezala, gauzak egoerak gainditzen nahi dira, momentu honetan, pertsona garrantzitsuenak eta protagonistak gainetan gaixotuak dira, batez ere, eta saiatu behar duguna da gaixotuen integrazioa, eta nik esango nuke estigmatizazio eta estereotipazioaren kontrako jokabideak lantzen. Pertsona idea, hiritarrak gizartean integratu behar dute, integratu behar dute esparru gehienetan, eta esparruak esan behar dugunean batez ere taldetan integrazioa soziala bultzatu behar dugu. Gero, partizipazioa aldetik ere, persona bezala integratu behar dute, inolako esklusiorik gabe. Nik gehienetan baikorra naiz, lehen esan duan bezala, kooperazioa, lankidetza eta konpromisoa behar dugulako. Eta bueno, herrian bertan, ikusten ari gara eta aprobetsatzen dut momentua herri beltzari zorionak emateko, zuen ekimeni esker herri honetan sentsibilizazio gehiago dago. Kanpaina bitartez jendea informatuago dago, baina kampaina ondo daude, baina nik uste dut zuek orain edo orain dela urte asko jarraitu zuen bidea ere oso interesantea dela. Hau da, ez dela kampaina bakarra, ez dela abenduaren inguruko ekimen hori, baizik eta zuek egiten zuena edo konkretuki Joseba ikastetxeekin, prebentzio lan hori, formazio lan hori, bi erakundeen arteko lankidetza, lehen komentatu duen lankidetza, oso garrantzitsua da, eta nik uste dut bidea, prebentzio bidea hortik joa da. Ez bakarrik harri beltza, baizik eta harri beltza eta oihartzunen dagoen elkartuen sentsibilizazioa. Hori esker, estrategia esker, iritsiko gara poliki-poliki hiritarra, herritarra sentsibilizatzea. Nik uste dut mezua hori dela azken finez. Itzarpena gure nolabait lankidetza bultzatzea, itzarmenen bitartez baitare, bultzatuko dugu, gure lankidetza bultzatzea eta gure nolabait konpromisoak
indartzea. Nik uste dut horri joala, hor dagoela gakoa, prebentzioaren gakoa, hori hartzen den. Besteri gabe, ba, bueno, zoriundu, orain Joseba emango dugu ba, zenbait ekin egin berri, eta hitzen bat egin, ez da. Nire esker pelio, eta nire esker baita ere, ba, zuen urte guzti hauetan lan hau egiteko izan dugu laguntzagatik. Ez dela ez ditzake posibil izango, eta benetan ados nago zurekin, zenbat eta koordinazio gehiago eta zenbat eta lankidetza gehiago, orduan eta fruitu hobeagoak emango ditu guen guztion lanak. Ba, aurten berriro ere hemen gaude, Odea Oiartzungo udalaren babesarekin eta bere laguntzarekin, Oiartzungo esparruan, Oiartzun esaten dudanean, pixkatu baso aldea ez dago bine duke, ez da Oiartzungik burutu. Pixka bat azaldu, aurten zer egingo dugun azertan ari geran. Urtero bezala eskoletako sensibilizazio kanpainak eta eskoletan egiten ditugun txangoak aurrera jarraitzen dute, konkretuki Oiartzunen ja bat eginda dago, Elizalden. Oso esperientzi politik izan du da, beti ezala, eta aste honetan burutuko dugu haurtzari ikastolako txangoa baita ere. Azaldu nahi dut baita ere, lezonen egiten dugula, Talaia Institutoan, Errenderian hainbat eskoletan egiten dugula, eta horrekin zan nahi dut. Sensibilizazio kanpaina hau zonaldean ere egiten dara, eta hori baita ere lurralde guztian, Gipuzkoako hainbat eta hainbat herrietan. Beti bezala baita ere, azaldu nahi diogu herritarrei, abenduak bata aurten larumatak indokatzen zaigu, baina beti bezala gure mai sensibilizazio maila jarriko dugula plazan. Eta baita ere egun horretan, holako maindireak etxe askotan badaude gordeta ondo plantxatuak eta garbituak armarioetan, eta gogoratu nahi diet jarri nahi dituenei, ba, egun aproposa dela horiek balkoian jartzeko. Eta baita ere aipatu nahi nuke, oso goiz polita izaten dela sensibilizazio mai horren inguruan. Gu bezalako elkarteak normalean ez gara kalera ateratzen. Barrura begira egoten gara elkarte batzu gara, ba, benetan jendeak ez duelako ba, identifikatuan nahi izaten bere ekimen horretan edo talde horren barruan, baina egun horretan oso inguratze politak eta sentituak sentitzen ditugu mailan etortzen diranak eta kolaborazio onak eta dotoreak ere jendeak egiten ditu, eta egia da baita ere, pos, urteak direla egiten dugula, eta urtean medioz egiten den zerbaitek ohitura bat sortzen du, eta baita ere harreman bat jendearekin. Jende asko da, urtero egun horretan gure maila inguratzen zaigun Oiartzunen, eta hau eskertu nahi nuke. Eta berezitasuna ere badugu aurten, eta berezitasun hori izango da, hamabost egun hauetan, nolazpeite bihartikan aurrera hasi, 27-arekin, eta hilean 10 arte astren, bueno, 10ean ja ez da egongo baizik, bueno, osea, 9 arte esango genuke. Hor esposaketa bat, pintura esposaketa bat jarriko dugu pleno aretoan. Eta berezia da, ba, benetan, ausarta dalako, ikusiko duzue ja jartzen danean, zenbait komentario bat, baina gehiago eragingo ditu, baina aprobetsatu nahi dugu ausardi hori, ba, benetan, ba, bueno, pues, jendea kuriositatea izan dezan, etorri daien ikusi dezan eta hitz egin dezan, ez? Esposaketa hau, iparraldeko gazte batek eginda da, lanean ari dan pintore batek, eta ez dizuet kontatuko benetan zertaz doan esposaketa nahiago dugu, pixka bat zuek etorri eta ikustea.